Egunon berriro, deribatuen aplikazioekin jarretxuz, funtzioen adierazpen grafikoan, oraingoan laugarren puntua adieraziko dugu, simetria. Bueno, simetria izan daiteke i ardatzarekiko, ala jatorriarekiko, ala x ardatzarekiko. Orain txikusiko dugu, kasu bakoitza, nola ezagutu dezakegun. I ardatzarekiko simetria, baldin badu, ala simetria bikoitia, ere esaten da, baldin badu funtzio batek, f minus x en funtzioa eta f x en funtzioa berdinak izango dira funtzioaren eremuko puntu guztietarako. Hemen daukezue simetriaren irudi grafiko bat i ardatzarekiko simetriak dute puntu guztiak. Vale, jatorriarekiko simetria, ala simetria bakoitia ere deitzen duguna, beteko da f minus x berdin minus fx denean. Hau da, xen balio bakoitzarako, x negatiboa jarri ezkeo, funtzioak ere bere aurkako balioa aurkitzen duenean. Hori, funtzioaren eremuko puntu guztietarako. Kasu honetan, jatorriarekiko dira simetrikoak, orduan puntu bat hemen baldin badugu, jatorriarekin lerro zuzen bat egingo bagenu, beste aldean puntu hori izango genuke simetrikoki jatorriarekiko. Ikusten duzuen moduan, azkenen begiratu behar duguna da f minus x hori eaz emaitza dauken. F minus x horren emaitza f xen berdina baldin bada, orduan i ardatzarekiko simetria izango dugu, eta minus f x baldin bada, orduan jatorriarekiko simetria izango dugu. Ez bada ez bat eta ez bestea, ez dago simetriarik. Azken kasu bat daukagu simetriarekiko x ardatzarekiko simetria dana. Hau, erro bikoitietan ematen da. Erroren emaitza, erro bikoitien emaitza bat gizue beti dela, plus minus zerbait. Con lo cual, i berdin plus minus fx baldin bada, eremuko puntu guztientzako, orduan izango genuke x ardatzarekiko simetria bat. Hau da, emaitza, x berdin badenean, i izan daiteke plus minus bat. Beraz, hor daukagu simetria da, plus minus bi, plus minus bat, koma bost, edo zen kasutan.